Altxatzen naiz, dutxa hartu, eta igual gosaria prestatzen hasten naiz, eta minutuak ikusten ditut eta erabaki barret. Edo gitarra, gosaria, gitarra, gosaria. Askotan da gitarra, eta batzutan gosaria presak hartzen dut, beste batzutan ez eta hartzen, eta beste batzutan gara izasnatu naiz eta bi gauzak egiten ditut. Mugaritz zeharkatu dut kontrola zaka sobera pairatu zuregatik. Badakit izenetik beretik eraikuntza falsoa naizela. Izan zen justo xarmak, iaz azaroaldean bukatu zen, eta pixkat nik banituen kanta batzuk gordeta, eta xarmaren ibilbidean baten bat sartu genuen xarman berta, baina beste asko nik egin eta nire kutsatxoan banituen gordeta, eta erabaki nuen horiek bazela garaia kalera ateratzea, defendatzea, kantatzea eta aldarrikatzea. Zen hilauko bariken konposatzen nuen, kantak iten ditun, eta gero Keiken eta Xarman beste paper bat izan nuen, gitarrista papera, eta nik abestea eta kantak egitea beti oso behar pertsonala izan dut, eta orduan zerbait gertatzen zitzaidan kanta bat egiten nuen. Eta gordetzen ziren, pilatzen ziren, asko haindikan hortikan ditut, baina hortikan selekzio bat egin nuen, eta oso kutsunak nituenak eta gauko nituenak hartu nituen, eta gero ere egia da Denisekin elkartu eta beste berri batzuk egin nituela, bion artean ere beste batzuk egin genituen, Ibai sartu zen, eta hor ere erabat osatu zen diska osoa. Zuzeneko taupadak! Begira, Jauko Bariken garaian letrak egiten dituen, betianek izan dut idazteko ohitura batez ere nire barruak askatzeko, ez naiz igual oso zalea izan nire barrukoak kontatzeko, ez? Zalea o ez zeterraztasunik euki. Eta beti igual korapilatutan agonean edo aserre edo beti joera izan dut paperean, idazteko edo inkluso nire gogoetak paperera pasatu ditudanean orduntxe ezagutu ditut. Zure zurrumbil hori batean paperera plasmatzen dituzten, hau zan sentitzen nuena, ez? Obentzat horrekin lasaiago gelditzen zea. Eta kantekin, bai Jauko Barikekin eta bai orain honekin gauza bera, ez? Bai da asko barruak eskatzen dizuna, baina honekin lehen esan dudana, ez? Bai hartu nituen erabaki batzu, bai nuela nolabait egiten nuen hori pixkat txukundu, antolatu, pentsatu zer zan, eta hitzekin gauza bera ikusten nunez, musikak emakumetu egin nahuela, esaten nuen, emakume naiz, orain hitz egingo dut emakumeentzat, edo aserrea piztuen gaituzten gaiak, hitz egiten ez diren gaiak transexualidadea izan daiteken bezala, edo baudela abortoa, baudela gai pilo bat rokean, hor erditzalean edo aipatzen badira hirugarren pertsona baten aipatzen direnak, baina ez direla oso entzuna, ez? Azkenean ere rokean gehiengoak gizonezkoak diren ez, eta hitzak egiten ere bai, ondoria hori da. Orduan, honekin bai eta ontaldearekin hartu nuen erabakia, bai izan zen espreski egiten dituen kantek, ahalik eta mezu bat izatea, edo gutxienez aldarri bat izatea berean, bai kantek, bai taldeak berak, ez? Ze, niretzat, esaten duana, ez? Niretzat ametxetako bat litzateke, lortzea nolabait, emakumeak ikusle eredu bihurtzea, ez, askotan ere, oraindek ere, eta gure kontzertutan olako rock musikan beti gertatzen da gizonak daude lehenengo jaratan, eta emakumeak atzean ia geldi. Gizona mugitzen eta tope, eta emakumeak atzean, pixkat nahi eta ezin hortan, ez.
Eta hori ikusten nun gutxienez hori, bai hemen, hola irratitan eta gaudenan, aldarri hori ez, izu, emakume, nik aldeten dezela hor goian egon, zuei nire musika eskaintzen, zu posible ez zuela hemen zure tximak muitzen egon, ez dela ezer gertatzen, eta benetan askatzen zarela eta gozada bat dela, asko egiten dugu gure etxean, gelan hori ezkutuan gaudenean, eta benetan hori konpartitzea, eta sentitzea ondokoak zer esango duen ez duen esango, hori gainetik, zama hori kentzen duzunean, hain asketa ongi sentitzen zara zeure buruarekin, merezi dula. Orduan, letretan ere nolabait da emakume aske horren pixkat, hori, bila edo, ez? Konturatu nintzen, egiten diren makrokontzertu zoragarri hauek, ez? Solidario zoragarri hauek urtetan egin ditugunak gure herrian. Sekula ez dira egin emakumearen inguruko gairen baten aldarria itzaki, ez? Eta konturatu nintzen, azken urteotan asko hitz egiten da ere, emakume asko gaudela holtzan, gauza aldatzen ari dela, nik ez dut usteala da, nik bai ikusten dut gero eta gehiago egon bagaudela, baina batez ere medioek bisible egiten gaituztela, niretzat aldatu dena behar bada gehiago hori da, ze lehen ginenak ez ginen bisible, eta orain lehen ginen asko gaude, eta bapatean, eman diot ez dakit nola baiteko tortillari buelta eta erakutsi dute, antxe ere bagaudela, lehen baginenean ere, eta zitzaigunan erakusten ez. Eta erabaki nun ETN, tratu txarren inguruko bilduma bat osatzea, baita kontzertu bat ere, hori esan dudan horregatik, eta gero ere ikusten nulako gaia bera oso larria dela. Ikusi nun, irakurri nun egunkarian, krisia dela eta, gero eta diru laguntza gutxiago jasotzen dituztela, tratu txarrak jasotzen dituzten emakumeak babesten dituzten elkarteak, batzuk ere desegin edo behar izan zirela ez dituztelako laguntza jasotzen, eta irutzen zitzen, zerbait inbarko, zinbat inbarda, zerbait inbarda, hau ezin du horrela izan. Eta nire aldetik pentsatu nuen hori, nola askotan kontzertuak egiten diren, nolabait diru bilketa bat egiteko, iaz egin nuen kontzertua eta bilduma bera alik eta xoxa asko ez balitzere gutxienez diru pixka bat bildu eta gaia ere pixka azala eratzeko. Orgulloa eta beldurra daramatzat nigan. Orgulloa eta beldurra daramatzat nigan. Gaua dator, lagako dartzara. Gurean ere berdina gertatzen da. Badaki dela ere konplizitateagatik eta gehiago hurbiltzen dira lehenengo hilaretara, eta gainera mezua hau zabaltzen duzun momentuan, iparralden ere izan zen hasieran beti atzealdean gelditzen zirela, eta azken kontzertuetan ikusten da nolabaiteko aldaketa daudela nire parean kantak nirekin abesten, eta hori da ez, azkenan hori da ez, aberatxena edo abesten baditugu hainbat gauza guztiontzat kezkagarria direnak, abestu ditzagun parez pare eta ez hor beste puntatik.
kontzertua hasi eta erdialdetik aurrera ez banaiz sartu hasieran, ia beti bukatzen dutela dena ematen, momentu horretan eman dezakeran guztia ematen dut, hori seguro. Baina badira oso momentu itxiak, kontzertu batzuetan nire buruarekin borrokan egoten naizena. Guztiek gertatzen zaigu ez, behar bada gauza bat egin eta beste bat buruak hori, harrapatzen zaituela hor, ikasi dut hori nolabait ere baztertzen ez, baina badituzu, ez da gini esate bezala, ni hileroka detenean, naiz mental, ez naiz korporal, daukat, ez dakit, denbora guztian hausnartzen, inkluso ingurua pixkat aztertzen, eta aldatu iten zaizkizu ez, gauzak pertsibitzeko erak, eta hilerokoakin den bezala, danok dakigula ez, hor pixkat ikutuagoak gaudela edo, eman, guztia ematen dut, nik ezake gainera baina izaeran, nortasunan egunerokoan oso pertsona lasaia edo baina asko jan egiten dut, edo urduritasuna jan egiten dut, umeekin egiten den lan oso lasai naiz, ez dut oiurik egiten, baina jan egiten dut, ez dakit, gustatzen itzaizkiduan gauzekin, igual saiatzen naiz oso eutxia izaten, baina jan egiten dut, orduan, estenatokira igotzen izenean, niri gertatzen zait kontzertu batzuetan, benetan sartzen naizela, egiten ari naizena, edo esaten ari naizen hortan, batez ere esaten ari naizen hortan, eta negarrez, eta batea begiak irekita ikusi albokoa negarrez, eske, karo, ez ditezu, negarbikoitza, orduan, emozioak, niretzat ikusten duzunan hori, egiten dira magnifikatu, handitu, konpartitzen ari zera, ez da zu eta zure musika eta zure kantak ari zera, ez bakarrik musika, baizik emozio batzuk konpartitzen, orduan, handitzen dira inbeste, dela, ez dauka ez da hitzik. Azokan hola galdetzen zuten ez, autokoizpena egiten duzu, ez zaitulako beste inork babesten edo azken aukera bezala, edo ez, da nire lehen aukera eta ongi erabakia ez. Beste talde batzukin zorionez, eukidet disketxe baten egotaren babesa zer den jakitearen esperientzia, eta esperientzia horretatik ere, askoz argiago daukat, nahiago dudala autoekoizpenaren aldeko apustua egin. Autoekoizpena niretzat da, eta beti esate gauza bera, baina nik uste adibide onena dela ez, dela pixkat baratzaren adibidea, desberdina dela denda baten hartzen dezun, edo eroski baten hartzen dezun tomatea, eta beste gauza dela, zun baratzan ere egin da, eta lan askoren ondorengo tomate hori ez, orduan, hartzen dezunean zuk zure lana, kudeatzen dezunean zuk zure lana, mugitzen dezunean, diskazuk eskuera ematen diozunean, erosi duen horri, gauzak beste zentzu bat hartzen du. Eukara putxerito gehiagia, mukiak garatzen diana. 2012an hasi zan hon, eta jotzen, asteburu guztietan oso gutxi libratuta, gainera azken urtean izan dira ensaioak, kontzertuak prestatzeko, eta ensaioak kanta berriak egiteko. Udaran egon ginean diska grabatzen, eta izan genuen eten bakarra zuzenekotan grabatzeko izan zen, eta gero hasi ginean berriz abuztuan, eta gongera oraintxe arte gelditu gabe. Orduan, erabaki dugu gabonetan hartuko egula gure pausatxoaz, ere behar da distantzia hartu, lasaitasunez hartu, familia hartu, eta... Gobe kolorako itxasoan, izaro datza itzan. Ogoño, lormotura, uinetaraino, itxeskatzen bezala da, ispilu bila. Memoria, ezabatzen doa.